Arratsaldeko. Bueno, gaur goizean ona diputazio parera Ernaiko hainbat kide etorri gara, ekimen simboliko hau egitera, bi helbururekin. Batetik, proiektu txikitzaileen inguruan, Nafarroako gobernutik, geroa begiraturiko, Nafarroako gobernutik gidatzen ari diren politikak salatzera, politika hipokritak iruditzen zaizkigu, hain zuzen ere, kalteturiko zonaldetan, herritarrei ahotsa ez zaielako ematen, eta hainbat proiektu inposizioz aurrera egiten ari dutelako duen kalte, amalurarekiko kaltea ez ezik duen gastu soziala ere bai aintzat hartuta. Eta bestetik, ekimen honekin ere bai, gaurkoan nahi dugu dei egin datorren larun batean, 12:30 Mendiorriko jauregitik aterako den txirrinkara. Txirrinka tartonetan gazte kilometroa osatuko da. Kilometro batez gazteak bertan batu eta txirrindura sibiliko gara, esan bezala, Nafarroan zehar garatzen ari den proiektu txikitzaile ezberdinak salatuz. Beraz, besterik ez, eta bertan ikusiko dugulako elkar.